Ni Nuria naiz, Txadarren bizi naiz eta Zaragozako naiz. Eta bueno, gutxi gora bera moldatzen naiz euskararekin, baina beti danik izan ditu arazoak zenbakiekin. Zenbakiak dire nire amaiz gaztoak. Eta behin, berako arrendegian, joan nintzen zerbait erostera, eta justu hortxe konturatu nintzen diru gutxi neukan, diru zorroan. Eta geratu nintzen ora nahiko kezkatuta. Eta erosi nuen, eta ordaintzeko zenbat, eta ostras, ni ulertu gabe zenbakia. Eta zenbat, eta ulertu gabe. Eta ni nire zorroan nola ezin nuen kontatu zenbat dirua eta ulertu gabe. Orduan, azkenean, haizu, aldut ordaindu txartelarekin. Eta azkenean, txartelarekin ez duzu, ni hemendik badakizu nahikoa duzu. Bai, nahikoa, baina zenbat, ez da? Eta ni saiatu nintzen kontatzen, baina zenbat. Eta orduan, neska bera, bai, ni hemendik ikusten dut nahikoa duzun. Eta bera azkenean kontatu zuen dirua, eta bai lotxa, eta azkenean, egoera, egoera, nola da, se resolvió, nola da. Konpondu, egoera konpondu zuen nola, eta baina zelanak zenbakiekin. Eta gero, autoan, bueltaka eta bueltaka, ze zenbakia, erran zuen ze zenbakia, eta azkenean, lortu, baina, aspaldiak, gero denborarekin, lortu nuen, konprenditu ze zenbakia, baina beti bezala, zenbakiekin da oso gauza zaila niretzat. Eta orain? Gauza bera, zenbakiekin. Baina nik ikusten dut hementxe jendeaz, Euskaldun zaharrak ere batzuetan hilabetekin eta zenbakiekin pasatzen dire erderara. Orduan, ez hain gaizki sentitzen, ez da, haiek egiten dute gauza bera batzuetan. Baina ulertzeko zenbakiak... Kostai zaizu. Oso zaila da. Eta batzuetan sartzen zara bide zenbat, ezakit zenbat. Hori da. Berriz. Berriz, da bina badutzu. Eta nunien, egin duzu bat esan lotxa galtzeari buruz edo orduan egin zutzi historia? Orokorrean? Bai, nola galtzea lotxa? Horren ez duzu ze paniko edo ze zera zenbaki egin dara, baina gero horren aurrean zer? Segitzen duzu... Bai, egoera honekin, zenbakiekin edo bereste gauzeekin ulertu ezin duzuna, aurpegi, baratzen zara aurpegi hori, eta segitzen duzu, ez da besterik. Batzuetan ez dut ulertzen, eta bueltaka eta bueltaka egiten duzu, konturatu gabe. Ezin duzu etengabe erran, ez dut ulertzen, hori ezin da bizi hementxe ora. Eta batzuetan ez duzu dena ulertu, baina, tira beste. Batzuetan ez dakit, beste personak zer pentsatuko den, baina, tira. Bizitza dela hementxe, gu ez da gara moldatzen ongi, baina, gutxi gora bera,
zelasten gara, ez da? Bueno, uste du orokorrean izanen da, bela, ez da? Bai, eta oso ondo. Bai? Kontatu nahi da horrengoa? Ni bera. Ni. Bueno, zuk erran bertzela, baina... Zu nahi zenuen zerbait erran animatzeko, euskara, osea... Bueno, hori errazaitzek, gero animatzeko modua izan daiteke bukaeran hemendikan ateratzen den esaldi bat o zerbait, horrekin bukatuko dugu, eta igual esaldi hori joango da idatzita, edo, ez dakit. Ez dugu zertan egin animatu dezaki zer, baizik eta, bueno, pixkate zuek esan duzuenarekin eta agian titular bat. Eta horrekin ja mezua llegatzen da. Ja. Vale, pues Albanekin. Bueno, Alba naiz eta, bueno, gaur justo hori 4 urte lesakan iritsi nintzenetik, eta anekdota batzuk baditut, baina, bueno, bereziki konfunditzeko hitz batzuk ere tartean atzo justo ginen mendian eta egon ginen repasatzen hitz batzuk eta hasieran beti konfunditzen nuen. Gaur badut hiletetzan ordez erraten nuen hilketa. Eta, garo, zentzua nahiko desberdina da. Orduan, bale, hori, eta gero, etzan edo eztan, dela superkontrako ere, eta, bueno, horrekin beti liatzen nintzen, eta, bueno, eta beti kontrako, eta laguna kola begira, zer ari da erraten hori. Eta, bueno, landu, eta batzutan oraindik hanka sartzen dut, baina. Eta hasieran, lehenengo urtean, hasi nintzen hemengo jendea ezagutzen, eta konbidu ninduten jateko sagardotegira. Eta oraindik ez nintzen moldatzen superongi euskerarekin, eta eseri nintzen mutiko baten parin, eta batin, segon super emozionatu, eta 11 ikusteko jaioa gara. Eta ni hola, non deus gatu. Eta berak, errantzun erderaz nik ulertzeko. Hemos nacido pa ver 11. Eta nik gelditu nintzen igual, eta ondoan erran, eta, eske, eta hasi zen farrez berak, erran ondokori irribarre batzukin, eta denak hasi ziren, eta nik deus ulertuta. Eske hori erran nahi du, ezamolde bat, eta da, como, da la ostra edo lo que hay que ver, edo ez daki zer. Eta gero joan ginen, Astigarraga, zerbait hartzera, eta hori, eta bueltatu ginen autobusarekin, autobusez lesakara, eta batzuk igual etziren antetu, eta badakizue, hemos nacido pa ver 11, eta autobus guztia, eta orain badago WhatsApp alde bat, izen horrekin. Eta, bueno, hori izan zen niretzat lehenengo ezamolde euskeraz. Eta, super gracioso, eta hoxe. Eta, bueno, tarte gare, hankasartu, eta elkarrizketa baten bat partida etenez bezala ordu erdiola deus ulertu gabe. Ni ikasi dut euskaraz edo zer ikasi dudan. Baina, bueno, orain ja moldatzen naiz asko zobe, eta hemen beti daude prest laguntzeko. Hori, nahoroitzen naiz ere, lehenengo kafesne askatzeko zen trauma. Eta, a ber, gero, berak erantzuten badia euskeraz zer egiten dut. Eta, gero, konfinamienton ere, arategilai baten, eta, venga, egoak, venga, vamos. Eta gauzaiek, baina hori, arraindegi eta hola, beti galdetzen bertzeari, nola erraten da hori, edo hau nola egiten da, eta, baina, erraten duzu. Ikasten ari naiz, eta beti daude prest laguntzeko. Así que hori da haitz ona, niretzat. Jarraitzeko hola eta eskertzen du, hemengo jendea ere. Así que, beti gangi. Bai.
Bai, ni Manu naiz, eta duela... Guri begira. Berriro, esaten duzu. Ez ni Manu naiz, eta duela 15 urte gutxi gora berak etorri ginean nire bikoteekin, Lezakara bizitzera, eta berehala nabaritzen du, jakin nuen aspaldik, bere familia euskaldunak, eta basarrikoa da, eta baina bere kuadrillak pixkat batzuk erderaz esaten zuten, eta beste batzuk euskaraz. Eta, denborakin, nabaritzen duen, euskaraz ikasi behar dut. Ez que bestela integratzeko zaila da. Eta hortaz, pentsatu nuen, jubilatuko naizenean, joango naiz euskaltegira ikastera. Orduan, Lezakaren euskaltegia, matrikula atera nuen, eta hori duela 3 urtea. 3 urtea daramatzat, euskaraz ikasten. Eta, nabaritzen dut, nire bikotearekin lagun arteko harremana, hobeto, lasaiago egoten bere artean, eta hori egin behar da. Gizarte osoak hori egin behar da. Hizkuntza ikasi behar da. Eta, hori, nire helburuak hori da, ondo solastu, ondo ikasten, eta bizitzen, euskara bizitzen, eta hori beste gauzak, anedota bat igual kontatuko duzuet, nire euskaltegian, lehenengo kursoak, hasi nintzen oso urdurik, zergatik nire taldeak, nire baino jakizuten euskaraz. Eta, hau jarratzean bere artean, kostatzen zait. Eta, nire irakasleak esan jo, nire bedu beste taldea beste mailan egoteko, eta ez lasai, konponduko zarak eta hori lasai. Eta, irakaslea asmatu zuen, eta oso konten eskerrak, eta jarraitzen duen ikasten. Eta hori, bigarren kursoa, gertatzen zitzaidan, anedota bat dio, kasualitatea. Hemengo jendia nire adina berdina dire, gutxi gura bera. Eta mailak eta aulkiak txikia diren. Eta ikasten diren adultuak, baina ikasten diren, gazteak diren, baina ikasten adultua bezala, heldua bezala. Datorren urtean, nik ingo de, hau bezala. Oso animatu nintzen, eta hori. Eta gaur egun, horrela nago, hori nire helburua da jarraitzen, euskaraz, ikasi arte, eta gutxi gura bera, ez dakit. Gauza kontatzeko, nik duela 40 urtea, nire familian dauluzikoa da, ez da nire familian kulpa, ez nire kulpa, no? Eta nire lagunak Usurrikoa dirak, eta Usurrikoa euskaraz hitz egiten, hemen bezalak, denak gutxi gura bera, eguneko porcentaje handia dago euskaraz hitz egiten, eta nire betik bastarrean sentitzen nengoen, beren artean, joan nintzen barnetik ikastera, hilabetea zen. Handik atera nintzen, ostras,
Zaila da, baina ikasiko nuke. Eta, bueno, nire bizitza, ja, denbora pasak, eta orain arte, hemen lesakan nago, aiz kontento, nire kuadrillakin, euskaraz etxe egiten beti, eta ikasten beran artean, ikasten dut euskaraz. Eta bikotekoekin berdin. Eta beste gauza esateko, pues, ez dakit, pentsatu dut, jendia gizartean bizitzen bazara gizartean bere hezkuntza propio duen, zu integratzeko ahal duzun alegina ikasi behar duzu euskaraz. Eta horra nire historia. Bestik ez. Ez dakit. Gonza, ¿no ditzakezu erderaz lo de aprender como un joven en euskaltegi? Sí, bai, euskaraz esan dut, bai. Integrarte, o sea, la importancia de aprender el idioma propio, si quieres. Bai, anedota, bueno, euskaraz erraten duzuet, baina igual anedota bezalakoak ez da enkajatu ondo. Eta gaztelenia, agia igual bai. Hori zuzena dizu erraten? Ez dut errepikatzeko idea. Ideia, anedota nola kontatu dez? Tanto la anécdota como la importancia de aprender el idioma propio. Esas dos ideas, si quieres o si puedes repetirlas en castellano, estaría bien. A ver. Por un lado, la experiencia de aprender euskera y estar en un país. Ulerte dezule mezua, zen nahi duzu. Todas las sociedades y todos los pueblos tienen sus idiomas, entonces te sientes, vas a vivir a ese pueblo o a esa sociedad, si no lo aprendes te sientes marginado. Ese es barkatu, es que me emociono. Barkatu, me emociono, porque eta hori da, tienes que aprenderlo para no marginarte y estar con la gente y vivir lo más feliz posible, comunicarte y eso es súper importante para uno mismo y sobre todo para el pueblo en que vives y la sociedad en que vives. No hay otra. Ese es el idioma, la comunicación de las personas. Y con respecto a la experiencia de aprender en aula con esas mesas de buclita que sí, me impactó porque son adultos como yo y las mesas donde estamos estudiando, estamos aprendiendo en este caso el euskera, pues para mí eran pequeñas y las sillas también. Y a veces había dos clases de sillas, unas más pequeñas y otras más grandes. Entonces parecía que nos estábamos sorteando cuáles eran las sillas, a quién les tocaba a cada uno. Claro, unos eran más altos, más corpulentos y procuraban siempre con la silla. Y alguna vez me tocaba a mí con la pequeñita. Y dije yo, joder, pues te sentías un poco incómodo, ¿no? Pero a la vez estabas estudiando como adulto, pero te sentías joven, te estabas retrocediendo, te retrocedías a tu juventud de cuando estudiabas, ¿no? Y eso es muy importante para uno mismo. Entonces, como anécdota eso, lo tengo grabado. No sé, me emociono mucho porque con esto he vivido en mi vida que he pasado mal con el tema de la lengua, del euskera, porque toda mi familia, todos han sido de fuera, aunque ahora ya están todos integrados y saben euskera, mis amigos también son euskaldunes y tal, pero siempre hemos estado en ese tema y al fin pues me he decidido a aprenderlo y hay que seguir adelante para integrarte y vivir más feliz con la gente, más cómodo, no hay más. Gracias. No sé, me he quedado siempre allí.
Son mejor para la película. Más emociones. Egia da, sobre el idioma. Egia da. Bai. Hobe bizitzeko. Egia da, bai. Ni nola sentitu nintzen bere momentuan, Horriz naiteke titulua, zoriontsu bizitzeko. Bai. Marina naiz, beran bizi naiz, nire senararekin. Nire senara aitz euskalduna da. Orduan duela 2 urte euskara ikasten hasi nintzen. Bilboko euskaltegian ikastaro bat egin dut, baina berako jendearekin gehiago ikasi dut. Jendeak normalean eraten du euskara aitz zaila, oso zaila da, baina ez nago ados. Nik uste dut euskara ezberdina eta bakarrik berezia da, aitz berezia da. Eta orduan ikastea gustatzen zait. Nik 2 seme txikiak dauzkat, orduan ez dut denborek ikasteko egunero, baina ez zait axola. Hizkuntza bizitzen ikasten delako. Tabernetan zerbait hartzen, jendearekin solasten, familiarekin, lagunekin solasten, kaletan entzuten haunitz eta gauzak eskatzen, dendetan, olasko bolar bat edo kilo bat zagar favorez, horrela. Urte honetan nik semeak hautsaindegira bidaliko ditut eta gero ikastolara. Orduan haiekin gehiago ikasiko dut oso laster. Uste dut. Euskara gozatzeko 2 gauza behar ditugu. Lotxa galdu eta gogoak eduki. Euskarak gauza desberdinak balio du, lagun berriak egiteko, jendea ezagutzeko eta mentalidadea, euskal historia, kultura hobeto ulertzeko. Ya, se acabó mi vocabulario. Ahí zongi. Bai. Ya, no tengo más recursos. Azkeneko parte hori bat ez ere... Badut txileta. Bai. Zer, Azkeneko parte hori nola zen... Bai. ¿Para qué sirve? Bai, eta gero hori da. Piskate lotxa hartzen, eta bueno. Azkeneko... Errepikatu. Bai, esa Vale. última parte un poco... O bueno, lo que quieras es en castellano, pero justo esa última parte puede servir... Bai. Qué ridículo. Eso, Joder. Hay que enseñarle a mi profesora de Euskaltegi de Bilbao. Es que no tengo anécdotas, solo cosas así puedo decir. Es que euskara gauzak desberdinak balio du. Barkatu. Berriz. Hazte en castellano, si puedes, o si te apetece. Sería repetir esa última parte del... Ahora no me saldrá en castellano. Ya, lo digo para la izquierda. Pronto me saldrá ruso ya. Ja, izu. Abiz polita. Ulertzen duzu. Bueno, sí, ulertzen duen. Bueno, intentaré berriz euskaraz, si no me sale en castellano. Si también nos viene bien que Vale. bueno, A la cultura. Vale. no pasa nada. Vale. Porque si en castellano está bien, porque así también llegas el mensaje en castellano y no se nos queda. Pero bueno, también está bien. Vale, segundo, vale. Es que los verbos de tuyo, vale. Euskarak gauza desberdinak egiteko balio du.
lagun berriak egiteko, jendea ezagutzeko, kultura eta mentalidadea hobeto ulertzeko. Euskara gozatzeko bi gauza behar ditugu. Lotsagabe eta barkatu. Berriz. Euskara gauza desberdinak egiteko balio du. Lagun berriak egiteko, jendea ezagutzeko, euskal historia eta kultura hobeto ulertzeko. Euskara gozatzeko bi gauza behar ditugu. Lotsagado. Pues la última frase. Y si no me... Pues la última frase está. Es que hay una frase, la última. Euskara gozatzeko bi gauza behar ditugu. Lotsa galdu eta gogoak eduki. Listo. Ya se acabó. En castellano puedes decir un poco más. Será bastante parecido a lo que he dicho, pero... Pues si quieres la última parte... Bye, quiero. Otra ronda, Bueno, ya está. Lo único que luego después de la profundidad Nuria y algo, si quieres decir algo En castellano. más, en castellano. O sea que tienes tú la última ataque. Yo creo que una vez que decides marcharte a otro país, tienes que sumergirte en la cultura de esa gente. Y uno de los pasos principales en este proceso es aprender el idioma. El euskera es muy enriquecedor porque nos permite conocer mejor e entender mejor la cultura de ese sitio, de la gente y sentirse más unidos a la sociedad de esta tierra. Y pasarlo bien día a día con la gente de aquí y transmitir lo que nos está aportando euskera a nuestros hijos. Yo tengo dos, soy chiquiac, entonces este es mi objetivo, mantener esta riqueza que nos aporta el pueblo dentro de mi familia.